dena zipristintzen du, eragile ekonomikoak gara guztiok, ez? Eta modu batera edo bestera, jarduera ekonomikoaren parte ere bagara. Baina askotan, guk geuk ez ditugu erabakiak hartzen, beste batzuk hartzen dituzte erabakiak, ez? Ez dakigu krisi baten atarian gaude, edo dagoeneko krisi ekonomikoan sartuta, nola ulertu bizi dugun aro hau, datorrena, gertatu dena, edo zer gertatuko den, ez? Bueno, erantzun hauen bila, Niko Kuenka ekonomilaria gonbidatu dugu, erantzun hauek edo emateko, eta baita ere, enpresabidea.eus edabide digitalaren inguruan berba egiteko. Haupa, Niko? Haupa, atzaldean. Bueno, ez dakit, nola ikusten duzun bizi dugun aro hau? Ematen du, ziurgabetasuna gaientzen ari dena, edo ez dakit nola ikusten duzun zuk? Nik, esango nuke eraldaketen aro batean gaudela. Atarian gaudelako edo aurrez aurre ditugulako eraldaketa digitala, transizio ekologikoa, ekonomia bera ere aldatzen ikusi dugu. Lehen aipatu duzu krisia hitzea. Nik esango nuke krisia dela azken batean energia bezala, ezta? Energia ez dela esortzen, ez da bukatzen ere, baizik eta eraldatu duten dela. Kasu honetan, krisi batetik etorri egin 2008an... Ematen duela ez duela maitu, ez dela maitu, ez? Etengabeko krisi batean, Asia baten krisi finantziario izan zana, gero zor publikoaren krisi izan zana, gero koronavirusaren pandemia etorri izan, eta ostera be krisia ekarri zigun, orduan, ohitu gara, etengabe, zuk aipatzen zenun ziurgabetasun egoera hortan bizitzen, ezta? Baina, oroar ikusita edo, fokoa beste duen batenin jarrita, nik esango nuke ikusi dugula zelan, oain arte saldu ziguten eredu perfektu hori, globalizazioaren engranaje perfektu hori, engranaje hortan ale txiki bat jarri denean, Suezeko kanalean itsasontzi batek talka egin zuelako, edo pandemia bat etorri dalako, hain ondo zijoan hori pikutara joan da nola bat esateko, eta batean medikamentuak lortzeko arazoko izan ditugu, ohartu gara Europan bertan ibuprofen horik ez genuela, ez genuela ekoizten, maskariak lortzeko arazoko izan genituela, eta hainbat gauza, hainbat hornidurekate pikutara joan zirela, ez da. Orduan, honek erakutsi dugu ipuinan bezala enperadorea biluzik zegoela, ez da. Gure sistemak hain zoriontzua eta hain perfektua zen sistema horrek arrakala asko bazituela. Eta momentu honetan gainera, Ukrainiako gerrak eragin da, eta nagotik zetorren joera zen, baina inflazioa gorantzko bidean ikusi dugu, prezioek sekulako gorakada izan dute, eta honek ere agerian utzi du, sekulako arrakala daudela, eta orain arte dogma liberal horiek, ortodoxiaren dogma ziren horiek, soldatak ezin zira horren beste igo, zergak ez zira berretzkoak, ikusi ditugu hainbat eragile, ez dakit, Joe Biden Estatu Batuetako presidenteari entzun diogu pay del more, agian langilei gehiago pagatu behar zaiela. Nazioarteko diru funtsa, Banku Zentrala, OCDE bezalako erakundei entzun diegu, agian gehien irabazten dutenei zergak igo behar zaizkiela. Energetikoei ere jarri zaizkie topeak, ez? Hoi da, izoiko mozkin horiek, gehiagizko mozkin horiek zergatu behar direla. Agian energia sistema Europakoa prezioa finkatzeko sistema hori ez zegoela ondo, Espainiako gobernuak bere garaian tope bat, muga bat jartzea proposatu zenean, sistema ekonomiko guztiak kontra egin zion, eta gerora Europak ere kopiatu nahi du beraz. Hainbat dogma jauzien dira, zentzu hortan esango nuke nahiko momentu interesgarria dela. Bueno, momentu interesgarria, baina egunerokora eta urte berria dator, aurreko urte bukaera, askoren poltsikoan, egunerokoan nabaritu dugu, ez? Inflazioa, baina esan didazu, hori dela eta ere ikasi dugu zer den inflazioa, ez? Ikasi dugu zer den inflazioa, eta nik uste jendea ere hasi dela ohartzen, zelan sortzen den inflazio hori, gaur egungo banaketa sistemek nola eragite duten, bitartikarien papera zein den eta zein ez den, ohartu gara, agian, zereal gehiena Rusiatik egartzen genuela, agian beste auto baten behar dugula gertuko produkzioak erosteko, orduan, honek ere zentzu batean ikusten hankaz gora jarri duela, eta zuk lehen aipatu duzu, erabakiak beste nun baita hartzen direla, agian ohartu behar gara gu ere eragile ekonomiko bagarela, ez da? Zer erosi, nun erosi, nola erosi, ez dela gauza bera, ez dakit, egoitza fiskala, ez dakit, Irlandan edo herberetan duen multinazional batean erostea, Amazon batean, edo txealboko denda txiki batean erostea, zergak ostera betortzen direlako, orduan, agian, lehen aipatzen nuen, ez da? Sisteman hori dituen arrakala guzti horiek nahikoa gerian gelditu dira. Inflazioarena bat da, kasu batzuk, arrazoi batzuk objektiboak izan daitezke, esan dut, olioaren prezioa igo daiteke ustatxarra gondelako, klimatologia eta horbe beste hausnaketa bat dago, larrialdi klimatikoak ere nora egiten digun, horiek badira, beste batzu dira espekulazioa. Nik uste jendeari, guain arte dena ondo zijoan hori,
zer pentsatu eman diola, zelan sortzen diren prezioak, zergatik inflazioa, eta, bueno, horregatik dinot, poltsikoan somatuko dugu, honek errenkadan ekarriko ditu beste ondori batzuk, langileen soldatak, ostera be pobrezia arrakala handitzen ari dela, ekarriko ditu errenkadan beste ondori batzuk, albokalte batzuk, baina agian jendea berriro aktibatzeko balio dezake. Bueno, hala ere, azken 58 urteetako daturik altuena izan da 2022an. Bueno, nahiko genuke pentsatu 2023an, ez dakite aurre ikusi daiteken, ze konportamentu egongo den? Zer gertatuko den? Inflazioa oso bitzia da, aspaldiko partez gertatzen ez den gauza bat ematen ari da. Azpiko inflazioa, inflazio orokorra baino altuago izatea, hori ez da batere normala, ez da, azken batean azpiko inflazioa da, inflazio orokorrari kentzen diogunean erregaien edo energiaren prezioak, eta baita elikagai freskoenak ez da. Eta hori horrela izatea ez da normala. Bai, kasu honetan, zelako joera izango du, ikusi dugu zelan, estatuek eskua sartze dutenean, lortze dutela inflazioa menperatzea, ez da? Badago kontrolatzerik? Bueno, momentu honetan, konparatzen badin baditugu, 2021ko abenduko datua, eta azkenengo datua, datu aurreratua abendukoa da, laster ezagutuko dugu, bihar ezagutuko dugu datu ofiziala, igazko abenduan inflazioa 6%tik gora egon zen, baina batez ere elikagaiak 4% baino ziren nego, eta hori gozan batez ere etxe bizitza eta garraioa. Kasu honetan, etxe bizitza oso gutxiago da, estatuak 2% topea jarri ziolako alokairuen egoerari, eta argindarra ere babestuta dago. Segun eta ze garraio bide doakoa da, edo prezioarean dago. Eta kasu honetan elikagaiak 15%. Osea, gehien igo dana izan dira elikagaiak familiei berezik egiten diena, ezta? Hori ikusi dugu zelan, estatuak lortu duen inflazioa enperatzea, zerga jaitsitulako, alokairuen egoerei muga jarri dielako. Arau batzuk ipini dituelako, gai konkretu batzuetan, ez? Hoi da, momentu jakin batean eskua sartzen baldin baduzu, eta askotan betiko dogma liberal hori estatuak ezin du eskuri sartu, batzutan beharrezkoa da estatuak eskua sartzea, jendearentzako onura egartzeko. Orduan, lortuko da, argindarraren prezioa lortu da, batez ere Espainian eta Portugalen jaitziaraztea, topea jarri zaiolako. Orduan, kontua da, noiz arte onartuko dion Europak Espainiari halako neurriak aplikatzea, baina posible da inflazioa jaistea, aldaketa klimatikoa eta horietaz aparte, kanpo fenomenoak dira, baina politikak ere eragin dezakela, eta hori nahiko agerian gelditu da. Beste kezka handi bat ere, suposatzen dute, txap ikusten duten askorentzat ere, euriborra bere bada, ez? Eta suposatzen dut hor ere, ez dakit, gonazko bidea jarraituko duen, jakiterik dagoen ere, ez? Ez dakit. Bueno, horren datu aurreratu izaten da, euriborraren kurbak, ematen du urtebeteko euriborra, normalean jendeak hipoteka negoziatzeko orduan edo rebisatzeko orduan hartzen duen indizea, baina baita ere 2, 3 eta 4 urtelako euriborra, hau da, merkatuak ze espero duen urrengo urtetan euriborrak egitea, ezta? Eta hor, gehiagizko tasa izango ditzateke 3,5, 3,60, eta momentu honetan 3,33an dago, ez da espero askoz gehiago igotzea. Zeren arabera dago hori, inflazioak zelako portora daukan. Ikusten egara zelan inflazioa, behintzat Espainian, beranzko bidea hartu duen, kontua da Europako Banku Zentralak tasak, moneta politika, hau da, interesasak finkatzeko orduan, Europa osoko inflazio datu hartzen duela eta Europan asko saltuagoa da. Baina Europan beha apurka jaisten hasi da. Beraz, litekena da, Christine Lagarde, Europako Banku Zentraleko presidenteak dagoeneko esan du ondino igoera gehiago ongo direla, galderaz da noiz arte baizik eta zenbaterakoak. Duela hilabete batzuk aurre ikusten zen, urrengo bileran 75 puntu igoko zituela zentralak, dagoeneko jasite dute 50 eta agian 25. Orduan, igoera gehiago ongo dira baina bajuagoak. Eta bortitzak. Hoi da, dena dela ez dugu astu behar, euriborraren historia begiratzen badin badugu, bataz besteko tasa 1,80, 1,2 inguruan egon dela. Beraz, orain arte izan dugun euribor negatibo eta zerotako tasa horiek ez dira realak, 1,3 eta piku ere gehiagizkoa da, baina batez bestekoa 1,2koa da, beraz, igual agian interesik gabe bizitzera ohitu gara eta hori betzen erreala. Askotan urte berriarekin eta aipatzen dira mehatzuak eta aukerak, ez? Ekonomiatik begiratuta, zein izango dira izan daitezke ditugun mehatzuak eta aldi berean aukerak. Bueno, mehatzuak guain dela pare bat hilabete hainbat edabidek, hainbat ekonomilarik aipatzen zuten atzeraldia bazetorrela eta atzeraldia bera mehatxua zen. Azkenengo prebisioetan ja ematen du ezetz, hazkunde txikia egongo dela, baina hazkundea mehatxu izan daiteke hazkunde hori enplegua sortzeko haina ez izatea eta enpleguan eragitea. Eta mehatxua batez ere, eta azkenengo horretan dagoen joera da,
enpresen mozkinek izugarri egin dutela gora, eta errentak bera dutela. Orduan, arrakala hori... Gero handiagoa da, ez? Arrakala horrek izatea, kalte sozialak eta dagoeneko, gure kaleetan ja ikuste ditugu, Bilboko kale nagusia, ni bilbotarra naiz, kale nagusia ikuste baino ez dago, egunero badago mobilizazio bat, badago manifestazio bat, langileena soldatak igotzeko, lan baldintza duinago eskatzeko, orduan, mehatxua da, gizarteak berak, porrota egitea, baina, bueno, leher egitea, ez da? Mehatxua, gizarte banaketa hori da, arrakala gero eta handiagoa dalako. Eta aukera? Bueno, egoera honek ere aukeraren batek eman beharko digu, ez? Nik bete dingot aukera dela, ohartzeko lehen esan duan, ez da? Gu garela ekonomia eragileak, ekonomia beste batzuen esku utzi dugula eta guk ere aldugula gure eguneroko erabakiekin moldatu eragin, eta jendeak konstiente esatea, ekonomia ez dela, edo merkatuak ez dira hor dauzen batzuk. Baizik eta guk ere badugula zer egin, orduan jendea pizteko aukera ere badago. Aukera ere transizio ekologikoa, eraldaketa teknologikoa eta transizio ekologikoan ohartzea, ekonomikoki ere larrialdi klimatikoak ondorio asko izan dituela, eta lehorteak eta horiek ere prestoan egiten dutela. Orduan atzean... Ekonomian zuzenean, osasunean ere, baina baita ere... Horregatik dinot, igual aukera bezala da, ohartzea, horrela ezin dugula, sistema honek arrakala asko dituela eta gu gara aldatu behar dituztenak, ez da, aldatu behar ditugunak. Kezka ere eduki behar dugu lanagaitik, lan gatazkak, aipatu duzu, lan gatazka ugari daude, eta gure kaleetan ohikoak dira protestak, lanpostuak ere galtzeko arriskua dago, atzeraldi edo ez horrekin, ez dakit? Nik hor behar arrisku nagusi ikusten ditut. Alde batetik, estatuatutako edo eredu anglosajonarren eragin hori, ekonomiaren uberizazioa ditzen dena, eta kasu asko daude, Uber bera dago hor, baina daiteke Globo eta Deliveroo bezalako eredu horiek, ezta? Autonoma falsoen hori, prekaritate puntu hori, eta hor agerian dago. Hor, kaleak erantzun dau, ematen du lege batzuk onartu direla, baina aukera hori badago eta arrisku hori badago. Eta beste alde batetik, ez dugu ahaztu behar eraldaketa prozesu batean gaudela, Euskal Herria herri industriala izan da, eta bada, nun autogintzak sekulako pisua daukan, ibilgailu elektrikoa hor dago, ibilgailu elektrikoa ez da aurrekoa bezalakoa izango, nolait esateko ibilgailu elektrikoak eskatzen dau arinago izatea, eta hortaz, pieza gutxiago izatea, osage gutxiago izatea, eta hor gure industriak dauka sekulako eraldaketa, sekulako erronka aldatzeko, eta hortan ez badugu asmatzen, eta hor badauz hidrogeno berdea, bateria elektrikoak, badauz proiektu asko, baina ez badugu asmatzen, arrazo bat izango dugu, eta langile askoak agian emarko dute bere burua beste sektore batzuetan berrasmatu. Orduan, arrisko hori badago, autogintza nagusi da gure herrian, transizio ekologikoa, Bizkaian, Bizkaiko Foru Ogasunaren bigarren ekarpen gile nagusiena Petronor da. Erregaiaren kontra baldin bagaude, erregaiak desagertu behar direlako, diru hori nondik atako dugu. Orduan, hor erronka, fiskalitate berdea, eraldaketa prozesu hori, transformazio hori oro harra izango da, eta eragingo dugu. Orduan, lanpostuak batzuk desagertuko dira, eta jakin beharko dugu berriak moldatzen. Sortzen. Askotan eta esparru ezberdinetan esaten da, bizitza erdigunean jarri behar dela, baina ez dakit ekonomiak ere premisa hori duen, edo izan beharko luken. Bueno, hor badago, badauz joera asko, ekonomia feminista zaneteko bat, bizitza gurean jartzen da, eta ekonomian, azken batean ekonomia zer da, ekonomia da baliabideak kudeatzeko zientzia, hori baino ez da. Segun eta gunean zer jartzen duzun baliabideak zelan kudeatu dituzun, ez da. Orduan, izan daiteke, helburu jasangarririk ez duen ekonomia bat, nun tekil maksimoa lortzeko helburuz naturaren suntzipenak hartze duzun, eta bakigu zentzun den ondorioak, eta badagoz bestelako prozesu batzuk. Ni bete batzen dut, herri honetan badaukagu Iberdrola bezalako enpresa bat, baina baita ere Goiener bezalako enpresa bat. Bi jarrera kontra jarria dituztenak, ez da? Badauzkagu supermerkatu kate handiak, baina badauzkagu 0 kilometroko edo bertoko produzioaren aldeko apostua dituzten hainbat plataforma. Orduan, bien nahasketan ikusten behar da, eta badago aukera bat persona, natura baita ere erdigunean jartzen duena, eta kalteak zeintzun diren ikusita, nik uste horregatik ez nuen aukera badagoela, eta guzti honek aukera ematen digula, berrasmatzeko eta birpentsatzeko zelako ekonomia nahi dugun. Bueno, lan asko daukagu, eta galdera asko, eta horiek erantzuteko ere sortu duzue, enpresabidea.eus, ekonomiaz jarduteko edabide digitala, eta euskaraz. Urte bete du edo? 8 hilabete, apirian eta bostean kreatu zen. Bai, 8 hilabete. Esan gutzen ez duenarentzat.
nola definituko zenuke niko enpresabidea.eus? Egunkari digitala, ekonomia eta informazio enpresariala emango duena, euskeraz. Oso argi geneukan herri honek behar zuela, herri honetan euskara toki askotara heldu dalako, baina ez dakit zergatik ekonomia ematen zuen zala ondino, arrotza euskara egiten zitzaion gune hori, ezta? Eta guk aldarrikatu nahi dugu herri honetan euskeraz ekonomiaz egin daitekeela. Hori helburu nagusia, ezta? Atzo bertan izan ginen Elkargiren emaitzen aurkezpenean, prentsa horrek bat egon zen, eta guk eskua altzatu genuen euskeraz aldetzeko, eta horre Elkargiko zundari nagusia euskalduna zen, eta euskeraz erantzun zigun. Hori naturaltasunez egin daitekeela, euskeraz egin daitekeela informatu euskeraz. Hori oso argi genukan, hori zen helburu nagusia. Eta badira beste zerrerro batzuk, besteak beste ekonomia etxekotzearena, lehen epatu dena, ezta? Ekonomia gu ere bagarela, baduka puntu didaktiko bat, azaldu nahi izan dugu nomina bat nola irakurri, zer den inflazioa, zer zeintzu dira zergak, pentsioak zeintzu diren, eta gero herri honetan sortzen ditugun proiektu ekonomiko inguruan berba egin izan dugu, ezta? Saldu dugu herri honetan ginebra egiten dugula, eta oso ona gainera. Herri honetan moda egiten dugula, kultura egiten dugula, hori guztiare ekonomia dalako, ezta? Eta gero badago beste puntu bat gure ustez oso interesgarria dana, eta da beste arrakala bat apurtzea, ezta? Arrakala aipatu dugu euskara eta ekonomia, baina baita ere ekonomia eta emakumezkoa. Hor segatzen gara, genero ikuspegi batetik berdintasun puntu hori mantentzen, eragileak ekartzeko orduan emakumezkoak ere azaleratzea, ze horbe ematen dau ekonomia batez ere gizonezkoen aurre izan dela. Orduan, helburu asko ditu, baina da ekonomia atzekotzea, ekonomia gure ganatzea, gure hizkuntzan. Harrera polita izan du, 8 hilabete martxan dagoela enpresabidea.eus, eta Ricardo Arregi kasetaritza Ricardo Arregi saria ere jaso duzue. Bai, gainera, Zorionak, eskerrik asko, hor, egoatzot, periodikoa sortuko nuenean, lehenengo bidetan, nik ez da nuen ako bidera batean, egun ematen lortuko bagenu, baina gu ez ginen aurkeztu, lehenengo albiste positiboa, eta guretzako lehenengo saria izan zen, nominatua ginela finalisten artean geundela jakitea. Baten batek aurkeztu gintuelako, guk ez duen gure burua aurkeztu. Eta ja baten batek esatea izu, zergatik ez dugu aurkezten, orduan joan ginen pospozi, baina hor ere, sari eskuratzeko zeuden besteak ikusita, ez genuen inondik inora espero. Hor joan ginen ekipo guztia, festa bat balitzen zela eta baten eraze genuen. Orduan, sekulako auspoa izan da guretzako zanen. Tira, sume atze ginen, baina igual ez gabiz gaizki. Auspoa eman digute, saria eman digute, aurre emarko dugu, orduan poza, segurako poza. Klikeatzen badugu enpresabidea.eus, hainbat pertsonen ekarpenak ere irakurri ditzakegu, nola izaten ari da saretze hori? Ekonomia ikasketak aspaldi daude euskaraz ere hemen, gure herrian, ez? Orduan, asko sarete, ez? Hori ikasitakoak eta... Egia esateko, harrera oso honen izan da, atea jo ditugunean laguntza eske jendea segituan aurkeztu da eta euren burua eskaini dute laguntzeko. Lurraldatasunaren puntu hori jorratu nahi dugu, askotan reportaje egiteko orduan, bai Ipar Euskal Herria, bai Hego Euskal Herria aipatzen ditugu, ekilore olioa jorratuko nuen, tira, horrentatu ginen, kolaboratzaile batek izan zekolako, Siberuan badala Kilili izeneko kooperatiba bat, han ere ekilore olioa egiten dalako, ezta? Orduan, errotze hori bermatu nahi dugu, Euskal Herriaindako edabidea dalako, lurraldatasunaren ikuspegitik ondino, lurralde batzuetan pixkatan kamoz gabiltza, baina tira, hasi berria gara. Baina orain arte, jo ditugun arte guztiak eta aurkeztu dugun toki guztietan, jendeak oso hartu gaitu. Zentzu hortan, pozik gaude. 8 hilabete honetan, Niko, zenbat ikasi duzu, zenbat gauza berri topatu dituzu Euskal Herrian? Enpresabideari esker. Egin genuen Euskal Herrian egiten ziren roskoiak, hamburguesak, ginebrak, ez ditugu ginebra guzti probatu, baina ikasi genuen Biarritzen eta Senperen ere ginebra egiten dela, baita Araban ere, enpresa asko daudela, ekintzagietza izugarria izan dela, badagoela Araban enpresa txikitxo bat, zigarroen kolilak hartze dituena eta horiekin gero zuntza eta fibra asfaltikoa egiten dutenak, esan dit, herri honetan gauza asko egiten ditugula, orduan, eragile ekonomiko garela, eta horregatik lehen esaten zenean, enplegu arriskuan dago, agian hogin arte ez dagutako enplegu hori bai, baina herri honetan egiten ditugu bizikletak, hegazkin piezak, autobusak, trenak, ibilgailuak, baina herri honetan be egiten ditugu hidrogeno berdearekin lotuko gauzak, kilore eta kilili olioa egiten ditugu, beraz, Euskal Herria ezagutzeko sekula aukera eman izan dugu. Bai, baina onartuko didazu, hedabide askotan ekonomia hitza ere aipatzen denean bete direla, ez? Holako albiste
oso handiak, gure gure pentsamendutik urrun geratzen direnak, beti ere ematen dutela nahiko apokaliptikoak direla edo, ez? Horregatik ez dakit, enpresa bideak ere, hori izan duzuna, ez? Beste bide bat jorratu nahi duela. Bai, besteak beste, edabide mundua eta zuk ondo ezagutze duzu, edabide askok egite dute clickbaiten aldeko apustu hori oso titular apokaliptikoak sortu, gerora sartzeko badauz albiste asko, igande honetan kriptodivisen inguruan arituko gara, espekulazioaz jositako mundu bat, erabat apokaliptikoa, pentsa urte betean bitcoinen balioak ehuneko 76 egin du bera. Orduan, badauz ezagutzen ez diren gauzak. Bueno, oso ez ezaguna iruditzen zaigu ja mundu hori. Gu horiek azaltzen saiatzen gara, baina baita ere nomina bat, askotan jende bat nomina jasotzen duenean, jendeak nomina hartzen duenean, ez dakit irakurtzen. Tira, zer da nomina bat? Zer da gizarte segurantzaren kontingentzia? Hori guztiak, orduan, saiatzen gara munduan zer gertatzen direnak azaltzen, baina baita ere gauza txikiak azaltzen inflazioa, hori guztiak, faktura elektrikoa zena irakurri. Hori da, egunero jasotzen duguna, ordaintzen duguna, baina ez dakigu zer den. Orduan, oreka hori da asmoa. Sume hasi ginen, apurkari gara, eta, ondino, 8 bete baina ez dugu bete, eta, bide luzea da. Ez? Eta aipatu dugun bezala, ekonomilari askoren ekarpenarekin, ez? Aipatu dugun bezala, asko direlako. Euskal Herrian ditugun ekonomilariak, ez? Jo, izen zerrenda ekonomilariak, abokatuak, Joseba Arandiaran, Eren Alak abokatua, Josurigon abokatua, hori izan dugu Lander Beloki, Mondragon taldeko unizatzeko dekanoa, esan asko dira, ate joka ebigarenean, baigitza eman digutenak, eta zentzu hortan, eta guk definitzen dugu proiektua plaza publiko bezala, edonor ondo etorria da ekonomian ikuspekit. Ekonomia oso zentzu zabalean ulertuta. Zinema gintzaz jardun gara, horre ikusentzunezko legea onartu zalako, eta hori ere ekonomia dalako. Ekonomia zentzu zabalean ulertuta, plaza publikoa eskaintzen dugu, norberak beritzia botatzeko. Egia esan, nola definituko duzenuke ekonomia? Azkenean, ematen du... Bueno, berez, jatorria greziarra da eta oso, azkematen da, baliabideak nola kudeatu. Bertso finala izan zanean eta txapelketaren aria, bertsonomia atala jarri genuen martzan, egunero hainbat ekonomilarik bertsoa bota zuten prekaritatea, pentsio, inflazioaz. Irakurri ditut, bai. Eta entrevista batean egin zidaten nolatan buruatua, azkematean bertsolari batek ere badukez baliabide urriak, kasu honetan hitzak edo silabak, modu eraginkor batean kudeatzeko. Ekonomia zer da baliabideak nola kudeatu. Eta hori izan daiteke helburua gizarte justuago bat edo, lehen esan duzuna, pertsona helburu jartzea edo espekulazio bat, baina ekonomia oso erraza da. Ditugun baliabideak nola kudeatu. Gertatzen dena, askotan ere hitz handia geratzen zaigu eta ematen digu sentsazioa, beste batzuek kudeatzen dutela gure ekonomia. Edo utzi diegu kudeatzen. Niko, geratuko gara esan duzunarekin, ziurgabetasuna baino, dogma asko jausi egin direla, eta, haien aukera berriak datozela, ez? Nik ustez niko oso horri daukat. Emetik bi urtera agian kontrako esan barko dut, baina momentu enten ematen du, pentsatzen ziren dogma guztioik erori egin direla. Gero eta zeiagoa da aurre ikustea zer gertatuko den? Bai, ekonomiari bete lepoatzen digute, beti asmatzen dugula atzera begiratu da. Duela urte bete edo 6 hilabete galdetu izan bazenit Euriborran oraino helduko zen, esango nitzuke gehienezko eta uneko bat erdira. Eta uneko 70 dagoeneko beraz. Nik ez nazo sartzen. Rapel talakoak bai edo txalmagoa be izan dezakegu, baina... Beste kontu handiekin geratuko gara, ez? Niko, eskerrik asko, agortu zaigu denbora. Zuei, eskerrik asko. Guapoa da, gasolina, Logoa guapoa da. Txampon baten truke, zer aldatuko zenuke ekonomian? Espekulazioa eta espekulazioak ekarri dituen ondorio txar guzti horiek. Dirurik gabeko gizarterik posible da? Nire koina, betianik egon izan dira trukeak, eta diru bat baldin bada beste gizarte batzuetan edo beste gari batzuetan jendea janariakin edo bestako gauzekin truke egiten zuen, baina trukea gure ekonomiaren jatorria da. Euskal Herrian rock and rollak ez duela dirurik emanen, ekonomiak bai, edo inoiz baina olaiagoak izan malgara, alaia izatea debalde dago, eta ertzaiaren kanta ez, baina gosaren kanta bai, Sarmendiaren letrarekin,
ezurregorririk alegrantzia baino ez da gauza hoberik, beraz, alaia izatea debalde denez, tira. Zertarako aurreztu eskazia garaietan nondik tiratu izateko, eta tira, hori baino ez. Zertan zorpetuko zinateke? Parranda hon batean zorpetuko nintzateke. Eta banku bat lapurtuko bazenu, tira, kartzalan bugatuko nuke, beraz, nintzateka ausartuko. Txintxin diruaren hotza, zerk ematen dizu poza? Tipu sencilloa naz, beraz, edor zerk ematen dit poza, ez dakit, lagunekin parranda hon bat botatzea, edo batez ere mendera joateak eta menditik ibiltzeak ematen dit poza, horrekin nahikoa. Eta gainera hori ere, debalde da. Ez dien errezak,